Sustabiz, Herri Kirol Fundazioak eta Muruetako udalak lankidetza hitzarmena sinatu dute Muruetan herri kirola sustatzeko eta bultzatzeko helburuarekin. Akordioa Julen Carrion Muruetako alkateak eta Sustabiz Fundazioko zuzendaria den Joseba Etxebarriak izenpetu dute. Sustabiz Fundazioan izenean eskerrak emon Muruetako udalari eta Juleneri. Proiektu aurkeztutekoan gugan konfiantzia erakustearren. Geue hiru kirolakaz batera gatoz, herri kirolak, arraun eta euskal pelotea. Murueta badarri bete zuzenean herri kirolak landu eta lagunduten dauena herriko sokatira taldeagaz, buru berrali da bizena, eta geure aldetik aldugun einean beraiekaz batera kolaborauko dogulekoan, eta portxu betan indarrakaz eta laguntzakaz, metik aurrera konfiantza hau eskertu, gaure kirolak indartuteko eta sustatuteko, eta haurik erakutxiteko konfiantza guk geure lanagaz, debultako asmoagaz. Azkenen izugori eskertuteko momentu hau, batez proiektu, Sustabiz proiektu martxan ipindozuelako, badakigu herri kirolak zelako zailtasunedeko zen gure gizartean, baina bebai badakigu zer errotute dauen, berton, eta eskertu, hori da nik uste dut berbie, eitzen duzuen lana herri kirola gaitxik, eitzen duzuen lana busturialdi gaitxik, eta eitzen duzuen lana eskualdeko herri dana gaitxik ezta. Gure kasuen azkenien Muruetan, kasu berezize dugu, zegu ja beti deneko kindugu herri kirolatan bebai errotasun hori herrizen barruen, sokatira taldea, ezta? Muruetako dinamitxe herri kirol klubegaz, baina batez bezentreten dana sokatirera. Eta nik uste dute lankidetza honegaz da Sustabizagaz batera, pauso importante bat emoten dela bai, gure herriko sokatira taldeagaz, beste alkarlanerako bide bat zabalduten dalako Sustabizen barruen, bakotxak beren eginkizunen barruen, baina bai Sustabiz eta sokatira taldeagaz, eta bai gure partetik udalan laguntasunegaz, nik uste dut herri kirolak osotasunien eta gure kasuen berezitzasunien bai sokatiriek aurrera pausu bet emon aldeuela. Orduen besteri parik zeueri eskerrak emon, eitzen duzuen lana gaitxik, proiektu gaitxik, proiektu espero dugu aurrera jarraitu izela, eskualdeko herridanak edo gehienak aldaben guztize inpliketie proiektu honetan, gure herri kirolari edo gure kirolari bultzada bat emoteko alkarlanien busturialdeko herridanak, fundazioaz beragaz eta eskualde osatzen daben beste herri kirol talde guztizekaz bai. Danan artean, geuzeko beto itzen direlako, eta bakotxak aldeuen neurritik gure injerro hori jarritxe, herri kirolako osotasunien neurrera ingo dabelako, eta ikusten da ganera zelako biharrain dozuen, eta zelako denpora gitxizen, zelako aurrera pausuen mondaben, eta bide horretatik jarraitzuteko, danon laguntasune eta danon borondati biharko dugu.